Lehoia agertu zen zuhaitz baten atzetik. Lehoiak zorrotz-zorrotzak zituen hortzak. Atxerekin. Eta galdetu zion txoriak. Zergatik dituzu halako hortz zorrotzak? Zoiateko! Tira, hau susto eman didazuena. Esku-eskura utzi diguzu. Eta guk aprobetxatu egin dugu. Zertan zabiltza? Ipuin bat asmatzen. Bihar auzoko liburutegira noa ipuinak kontatzera. Ze ongi, munduko ipuin kontalaririk onena zara. Tira, ez da inbesterako. Eta hortz zorrotzak dituen loiaren ipuinak kontatuko alduzu. Txori txikia jango duena? Tira, nire ipuinan lehoiak ez du txoririk jaten. Nortz zorrotzak ditu txoria etxaien gandik babesteko. Guk uste genuen txoria jango zuela. Ez, agian zuen ipuinan izango zen nirean ez? Bihar gu ere joan gaitezke ipuina entzutera. Eske, entzule bikainak zarete, munduko entzulerik onenak zarete. Baina horretarako idazten jarraitu beharko dut. Ados, segi ipuinarekin eta guk bitarten jolastu egingo dugu. Ongi da. Ez harrapatu! Banoa! Zer? Tira, ezin naiz konzentratu. Barkatu Urbi, isi jaigo, ibiliko gara. Ez harrapatu! Banoa! Imendik ez. Tira, mugimendu honekin ezin naiz konzentratu. Bale. Nerea bukatu da jolasa. Zue jolasean bazabiltzate, ezin naiz konzentratu. Ulertu dut. Horregatik eserik gara. No, hori ez da kontua ere. Badakit zer egin. Elkarrekin jolastuko gara. Bale? Zertan? Ba, ipuin bat asmatu beharko dugu, baina oso erabitxian. Ados, eta nor izango da irabazlea? Zer egin behar da irabazle izateko? Jolas honetan ez dago irabazle edo galtzailerik, Sator. Sator, jolas guztiak ez dira lehiakorrak. Ez. Zer iruditzen, zuetako batek ipuina kontatuko du, asmatzen joango da, bai? Eta besteak bitartean ipuin horretan erabili beharko diren zarata edo soinuak egin beharko ditu. Oso divertigarria dirudi. Nik egingo ditu soinuak. Ados. Ni hasiko naiz. Prest? Itxalon. Hau txaberotu behar dut. Tira, ez da opera bestera joango bazina ere. Listo, prest. Bano? Lasai bizi zen Maili bere baserritxoan. Haunitz gustatzen zitzaion, zelaian ezan eta zerura begiratzea. Sator, barkatu etetea, barkatu. Baina, bai, oso ipuin polita da. Baina, nire ez didazu aukerarik ematen soinurik egiteko. Egia barkatu. Berriz hasiko naiz, bai? Prest? Bai? Prest nago. Tira, Banoa. Zaldi zuria mendian gora biatu zen azkar.
Takatan, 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 takatan. Gaztelura iritsi zenean, arnaz estuka zegoen. Gazteluko ate erraldoia jo zuen, Domba, dombo, dombo. eta Maik atea ireki zuen. Tira, ate horreko lioa behar du, Kaixo, urrunetik nator eta atxeden hartzeko leku bat behar dut. Eta zaldi gaztelura sartu bezain azkar. Mai doministikuka hasi zen. Ene, gaixorik altzaude. Orduan, izugarrizko ekaitza hasi zen. Trumoiak, Brum, brum. tximistak, Tas, tas. eta izugarrizko euri jasa. Lasterka joan ziren biak ukulura. Eta han zegoen lastoarekin idortu zuten elkar. Ras, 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 ras. Oso ongi portatu zara nirekin. Horren truke, jarri nire gainean eta mendian itzuli bat emanen dugu. Eta Mai oso pozik jarri zen. Eta hala, han abiatu zirek biak mendira, azkar. Takatan, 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 takatan. Eta ordutik, elkarrekin dabiltza biak. Zaldi rintzika, eta Mai doministikuka. Oso ona, bikote, oso ona. Ez dakit banik hemen ikun kontalarik onena zein dara itxe, Bihar etorri nirekin, mesedez, liburutegira, etorri, Oi, baiatzen zela inuel.